Ura da, gu gara. Iraganeko akatsik berriro ez. Aurreko hamarkadetako aurreikuspen faltagatik, populatutako hainbat zonalde dugu, uholdeen mehatxupean Euskadin. Eta biztanli horiek babeste aldera, uholdeei aurre egin behar diegu. Babeslan horiek garestiak dira oso. Denak ala denak, gaur egun egiteko ogasun publikoaren 1.000.000.000 eurotik gora beharko genituzke. Halako dirutzarik ez daukagunez, lanak lehen etxi behar ditugu. Aurrena, jende gehien biltzen dituzten tokietatik hasita. Eta ondoren zer? Ez eraiki etxe, lantegi edo eskola berririk, ibaiaren ur goraldiak bere egin dezakeen eremuan. Ondo egiten badugu, ez dugu zertan diru publikorik berriro ere xautu beharko inor babesteko. Eta ibaiak eskertu egingo digu.